Bidasoaldean otsailaren 20 eta 21 izandako suten harira, alkate eta hautetsiek prentsa agerraldia eskaini dute beran. Gobernu delegaritzak egitekoa zen manifestazioa mugatu ondoren komunikatu bat irakurri dute. 40 koronavirus kasu berri atzeman dira Nafarroan azken egunean, Etxarriaranaz, Ermitagaina eta Atarrabian erregistratu dira 4 kasu. 121 ARPidearen inguruko udalerri eta herrietako 74 alkatek eta Oronozko parkeko 33 suhiltzailek asteartean arratsaldeko 6etan 5 minutuz itxiko dute Belateko tunela eta gidarien segurtasuna bermatzeko premiazko neurriak eskatuko dituzte Nafarroko gobernuari. Martxoaren 17tik 21era 4 pertsonatara mugatuko dira bilerak Nafarroan leku publiko itxietan eta bizikidetza unitate bakarrera arlo pribatuan. Nafarroko gobernuak Naitekek mugikortasunari ezarritako teknologiak testatzeko prozesua lagunduko du. Sarriburengo pasabide berria irekiko da oinezkoak Erripagaina eta Berrikuntzaren hiri artean segurua igarotzeko. Loizuko gizona 11.700 urte baino gehiagorekin Nafarroan aurkitutako gorpuzki zaharrena bihurtu da. Asteazkenean arratsaldeko 7etan Nafarroko Antzerki Eskolan 35 huts Esti Kurielek eskainitako bakarrizketa. ...2021ko otsailaren 20an piztu zen sua beran eta laster handitu zen egoera meteorologikoak lagunduta, hego-haize bortitzak eta azken astetako eguraldi idorra batez ere lagunduta. Suak 100 baso hektarea erre zituen Nafarroan, Gipuzkoan eta Lapurdin. Gehienak azken Euskal Herrialde honetan 700 bat erre zituen egun soil batean Biriatu, Azkain eta Urruñako udalurretan. Sua piztu zen egunean bertan Gipuzkoako Foru Aldundiak Irun, Zarauz eta Legazpiko suhiltzaileak mobilizatu zituen Endarlaze ingurura. Suteri aurre egiteko. Lehen ordutan ez zuten arrakasta handirik izan egoera meteorologikoa etsai ezin izan zituztelako helikopteroak mobilizatu. Suteak handitzen jarraitu zuenez Irungo Bidaso auzoko 20 bat baserri ebakuatu ziren eta 121 errepidean moztu zen. Nafarroko Foru Aldundiak ere suhiltzaileak mobilizatu zituen eta Ibardingo zenbait etxe bizitza hustu zituen. Nafarroan suak Bera eta Lesakako udal lurretan eragin zuen gehien bat. Nafarroko gobernuak baso sutetarako larrialdi planaren 2. maila aktibatu behar izan zuen eta Espainiako larrialdi unitate militarari dei egin behar izan zion, sutea itzaltzen laguntzezan. Lapurdin ere suhiltzaileak parte hartu zuten suaren itzalketan, berezikin Larun, Xoldoko Gaina eta Ibardin aldean. 2021ko otsailaren 21aren goizalderako sua egonkortuta zutela adierazi zuten erakundek gau hartan egoerak hobera egin zuelako, alabaina sutearen 2 fokok aktibo zirauten egun hartarako. Egun hartan jakin zen Baionako suprefeturaren eskutik Lapurdin 86 suhiltzaileko talde ari zela sua itzaltzeko lanetan eta 78 lagun zorotzi zituztela mendian. Suhiltzailek adierazi zuten meteorologian zutela jarri arreta, otsailaren 21ko gauerako euria iragarri baitzen, zeina proposa litzateken sua behin betiko itzaltzen laguntzeko. Berako udaleko alkateak adierazi zuen ziurrena zela sua nahita piztua izatea. Ia urtero izaten ari diren suten gainean administrazioaren jarrera aldatzeko manifestazio egitekoa zen asteburuan, baina Nafarroko delegaziotik 400 pertsonetara mugatu zuten baimena. Protesta egiteko ezintasunaren aintzinean prentsaurrekoa eman dute. Parte hartu dute Aitor Eloizpuru Berako alkatea, Ladis Satrustegi Lesakako alkatea, Batxi Labor Sarako auzapeza, Filip Aramendi Urruñako auzapeza, Eneko Aldana Ziburuko auzapeza, Solange de Mark Egiguren Biriatuko auzapeza, Tier Zalakzark Azkaingo hautetsia eta bertze zenbait udal ordezkari izan dira agerraldian, baita Joseba Errumendegi Euskal Elkargoko mugaz gaindiko lankidetzarako delegatua. Arratsaldeon, bai, eta mila esker gaur berara hurbildu zareten auzapezak, hautetsiak, kazetariak, bai. Hemen
Gaur beste ekitaldi bat genuen prestatua, manifestazio bat egiteko asmoa genuen, lako elkarretaratze manifestazio gisako bat, herritarrak eskatuak, orain dela 3 aste izan genitun zuten harira, eta ez da posible izan, Espainiako gobernuak hemen Nafarroan duen delegaritzatik jaso genuen agindua zen 400 pertsonako aforoa, eta gure aurreikuspenak ikusita pentsatzen genuen hori ezinezko izanen zela kontrolatzea, eta pentsatu genuen bertan bera uztea manifestazio hori, eta horren ordez edo prentsaurreko antolatu dugu eta hemen komunikatu bat dugu irakurtzeko gaur. 3 hizkuntzetan irakurriko dugu, eta gero kazetariak baduzue galderaren bat edo bota lasai. 3 aste joan dira, Bidasoaren 2 aldetara sufritu genuen sute larria izan zenetik. 3 aste gure mendiak zutan izan zirenetik. Ia 2000 hektarea erredituzuak, 2000 futbol zelai bezain bertzeko lur eremua. Kalteak handiak izan dira, bai ekologikoak eta baita ekonomikoak ere. Herri lurrak izan dira kaltetuak, baso eta larreak, eta baita lur pribatuak. Hainbat abeltzain, artzain, kaltetuak izan dira ere. Zuteak gure herriak ukitu eta unkitu ditu, eta herri gisa elkartu nahi izan dugu aldarrikapen batzuen inguruan. Gaur hemen, Sara, Urruña, Biriatu, Azkain, Ziburu, Lesaka eta Berako auzapez eta hautetxeak gaude, bai. Irunek ezin izan du etorri edo ez etortze erabaki du, komunikatuakin alkatea ados dagola bai komunikatu dit, erran dit, baina beno, han erredena parke ekologiko bat dela eta diputazioak eramaten dula, eta azkenean erabaki dute ez etortzea. Eta zeintzu dira aldarrikapen horiek? 4 laburbilduko genituzke. Alde batetik, erantzunkizunak eskatu nahi ditugu. Sutea nahita piztua eta eragina izan zela pentsatzen dugu, ez guk bakarrik, Baionako prokuradoreak, foruzaingoak eta ertzaintzak ere hala adierazi dute. Bai? Uste dugu mina egiteko eta kaltera egiteko piztu zela sua, eta ez diogu bertze interes izkuturik ikusten. Eta hau azpimarratu nahiko genuke, bai? Hau sortu duenak edo dutenek nolabait ordaindu egin beharko dutela pentsatzen dugu. Nola ez, egun horietan zua itzaltzen ibili ziren zuhiltzaileak eskertu nahi ditugu, eta aitortza bat luzatu beraiei. Zuhiltzaile profesionalak eta gure zuhiltzaile voluntarioak ere bai. Gureak eta bertze herrietatik etorri zirenak. Babes zibila ere eskertu nahi dugu larrialdietan egiten duten lanagatik. Pentsatzen dugu larrialdietan babesten eta zaintzen gaituzten erakunde hauek diru publikoz laguntzen jarraitu beharra dagoela, eta beraien eskaerak ere kontutan izan beharko genituzkela. Beraiek ere baituzte beraien eskaerak eta beraien gabeziak, eta askotan ez diegu behar den besteko kasurik egiten. Orduan uste du hori ere aldatu behar dela. Mendira laguntzera joan ziren orbanakoak ere eskertu nahi ditugu, nola ez, eta isil-isilik janaria eta ura banatzen ibili ziren herritar guztiak ere. Larrialdea zein tamainakoa izan zen, ezin dugu ahantzi. Momentu batean, ordu batzuetan bizitzak salbatzea zoazten ginen. Pentsa ze larria zen afera. Sua kontrolez kanpo egon zen ordu batzuetan, eta zutearen ondorengo egunetan izan den elkartasun uholdea izugarria izan da. Eta lehen erran bezala elkartasun hori eskertu nahi dugu, bertze behin ere eredugarria izan da herritarren erantzuna. Gure herria eta natur ondarea babestu nahi ditugu. Inguru giro eder, aberats eta privilegiatu batean bizi gara eta bizitzen jarraitu nahiko genuke. Badakigu, azken hamarkadetan gure herrietako egoera sozioekonomikoa aldatzen joan dela. Baina gure ingurua eta paisaia hain eder mantentzeko, badakigu zeinen importanteak diren edo garrantzitsuak jarduera batzuk, eta horiek sustatzen eta babesten jarraitu beharko da. Laborariez ari gara, abeltzainez, artzainez eta abar. Mendiak eta herri lurrek hainbat erabiltzaile badituzte. Laborariak, abeltzainak, kirolariak, ehiztariak, egur ustiatzaileak, artzaiak eta abar.
Uste dugu denentzako badela tokia bertan, eta denen partetik jarri beharko dugu mendiaren erabilera jasangarri orekatu eta errespetuzko bat bermatzeko. Herri lurren kudeaketa nola hobetu aztertu beharko da. Erabiltzaile guztien adostasunarekin, inor kanpoan edo desplazatua gelditu ez dadin. Eta kalteei aurre egiteko garaia da. Nik Nafarroako kasuan zer egingo den aipatuko dut, eta hemen iparraldean eta nola kudeatuko den beraiek azalduko digute. Nafarroako kasuan suteak hondatutako zuhaitzen baso berritzen lanak osorik bere gain hartuko ditu Nafarroako gobernuak. Abeltzaintza azpi egituretarako laguntza lerro bat aurreikusi da, eta animalia galtzeak eragindako kalteak konpentsatzeko modu ere aztertzen ari dira. Ingurumen zuzendaritza nagusia berriz, ukitutako eremua lehengoratzeko lanez arduratuko da, 100%, baina udaberrira arte espetu beharko da landareria bizortzeko gaitasuna egiaztatzeko. Oraingoz, lehenengo landaketa lanak hasiko dira. Pasaden astelehenean hasiak dira lan horiek, eta landaketa gaztenak egin diren eta lehengoratzea zaila izanen den eremuetan landatuko dira. Dakizuenez, hainbat administrazioaren menpe dago zapaltzen dugun Euskal Herriko gure lur eremu hau. Alde batetik 2 estatuak ditugu, eta mugaz alde honetara 2 erkidego desberdin. Eta mugaz arataldera ere beste administrazio mota bat. Paradoxikoki zuak ez du mugetaz ulertzen, eta arat honata ibili da aintzinean zuen guztia suntsitzen. Horregatik beharrezko ikusten dugu, mugaz gaindiko mendi eta herri lurren politika bateratuak aintzinera eramatea. Badugu elkarregandik zer ikasi, eta elkarrekin norabide berdinan lan egitea onuragarria izanen da denontzat. Modu demokratiko batean egin nahiko genuke bide hau, mendiaren erabiltzaile guztiak adituz, eta akordio eta adostasunetara iritsiz. Hemen gauden herrietako auzapezek horren alde egiteko konpromisoa hartzen du. Igandean 946 PCR eta antigeno froga egin ondoren 40 koronavirus kasu berri azaleratu dira. Positibo tasa 4,2 dago eta azken 14 egunetako metatutako eragina 120 kasuetan da. Normaltasunera iristeko 50 kasutatik oraindik urrun. Gauzak horrela itxaropen osoak txertaketa kanpainan jarrita daude. Igandean erregistratutako kasuak Etxarriaran atzen, Ermitagaina eta Tarrabian 4 kasurekin, Jaraian 3rekin Tuteran, eta 2 kasurekin Oronoz, Zizur, Lizarra, Azpilagaina eta Barainain. Bertzetik aspatu Nafarroan, azken ordutan 20 ikasle sartu direla konfinamenduan guztira 549 ikasle daude bakartuta. Nafarroko sare publikoko eta pribatuko haur eta lehen hezkuntzako ikasle guztien artean 0,89. Ikasgelei dagokionez 17 ikastetxetako 28 taldetako kidea daude bakartuta, guztien artean 0,80. Konfinamentuan sartu diren azken ikasleak Iruñako Patxi Larraintzar ikastetxeko 20 haur dira. Euntogeita bat ARPide nazionalaren inguruko udalerri eta herrietako 74 alkatek eta Oronozko parkeko 33 suhiltzaileek egunero Belateko eta Almandozko tuneletatik pasatzen diren milaka erabiltzaileen segurtasuna bermatzeko premiazko neurriak eskatuko dizkioten Nafarroko gobernuari. Hori dela eta asteartean martxoaren 16an arratsaldeko 6etan egina dute hitzordua Belateko tunelaren sarreran. Almandoz aldetik, 5 minutuz itxiko dute tunela. Ekimen honen antolatzaileak adierazi dutenez, ulertezina iruditzen zaie egungo gobernuaren jarrera. Azpiegiturek duten arrisku maila handiaren jakitun dira, baina ez duten neurririk hartzen eta horren ondorioz egunero tunel barrenean sutea izateak sortuko luken arrisku larriari aurre egin behar diogun. Arrisku maila gainera urtetik urtera handiagoa dela diote alkatek eta suhiltzaileek. Merkantziak garraiatzen dituzten ibilgailu astunen trafikoak gero eta handiagoa delakoz. Salatu dutenez, gobernuak segurtasun araudiari egokitzeko 15 urteko epea izan zuen. Epea bukatu da, baina oraingo gobernuak deus egin gabe jarraitzen du.
Araudia argia dela gaineratu dute. Kontua ez da Europak jar ditzaken isun ekonomikoak bere gain hartzea. Isunetik harago, tunelak behin betiko egokitzeko neurriak hartu behar dira, epe laburrean erabiltzaileen segurtasuna ziurtatzeko. Astearteko hitzorduan, aintzinara begira eginen dituzten mobilizazioen berri emanen dute eta Bernardo Ziriza, Nafarroko gobernuko, lurralde koexio kontseilariari eskaera zuzenduko diote alde batetik behin-behinean eta azpiegitura horiek aipatutako zuzentarauak eskatzen duen segurtasun mailara behin betiko egokitzen ez diren bitartean, premiazko neurri osagarriak ezarri eta hartzeko eskatuz. Eta bestetik, tunelen segurtasuna areagotzeko hartuko diren edo indartuko diren neurri alternatiboak horien frogak barne arriskuen analisi baten bidez jakinarazteko. Nafarroak martxoaren 17-21 bitartean 4 pertsonetara mugatuko ditu leku publiko itxietako bilerak eta 6 aire libreko gunetan. Gainera, bizikidetza unitate bakarreko kidetara mugatuko dira topaketa pribatuak. Etxeratze agindua 11etan mantenduko da. Prebentzio neurriak San Jose egunarekin batera hartuko dira hilaren 19an eta Espainiako gobernuak eta autonomia erkidegoek osasuneko lurralde arteko kontseiluan adostutakoa betetzeko aplikatuko dira. Neurri horiek osasuneko estatu idazkaritzaren ebazpenean jasota daude. Era berean, igarobide publikoetako bilerak eta aldi horretan egindako manifestazioak baldintzatu edo debekatu ahal izango dira. Baldin eta deitzaileen aldez aurreko jakinarazpenean ez bada bermatzen kutsatzeak prebenitzeko behar den distantzia personala. Gaueko mugikortasunari dagokionez 11etatik goizko 6etara bitartean mantenduko da. Nafarroak mugikortasunaren berrikuntzaren arloan eta paradigma sozial eta industrial berri horretarantz aurrera egiten du. Polo parkeak sektore publiko-pribatu eta teknologikoko arduradunak bildu ditu, naiteken demostrazioan. Bertan mugikortasun adimenduneko saiakuntza espazio gaituan elkarrekin konektatutako ibilgailuekin garatutako teknologi berriak ezagutarazi dira. Herripagaina eta Sarrigurengo berrikuntzaren hiria lotzen dituen oinezkoentzako pasabidea zabalik dago jada. Azpiegiturak eremuko bide segurtasuna hobetzea ahalbidetuko du, orain arteko oinezkoentzako pasabidea ordeztuz. Ziriza kontseilariak 400.000 euro inguruko aurrekontua izan duen azpiegitura berria bisitatu du. Loizuko gizona izena eman zaie Kristo aurretiko 9.700 urtekoak diren Nafarroan aurkitutako gizakiaren aztarna zaharrenei. Txibite lehendakariak Rebeka Esnaola kultura eta kiroleko kontseilariarekin batera errotalde bat haitzuloa bisitatu du. Erroibarreko udalbarrutian zeinetan gertatu den aurkikuntza azken urteotako Nafarroaren prehistoriarako garrantzitsuenetako bat. Gizonezko baten aztarnak dira 17 eta 21 urte bitarteko batenak. Aintzioa Loizuko kontzejuko haitzulo honen barnean apropos gordetakoak. Eskeletoa osori dago konexio anatomikoan eta guztiz ondo konserbatuta adituek jakinarazi dutenez. Gorpua ahoz gora luzatuta eta besoak sabelaren gainean ezarrita zegoen. Garezurrak zulo bat dauka, antza denez, jaurtigai baten inpaktuaren ondorioz. Posizioak eta aurkitutako hondakinek ahalbidetu dute ondorioztatzea gorpua ziur aski hil oihal edo hileta pakete batean bilduta egon zela, azaletik okrea dirudien sedimentu gorriskarekin estalita. Hondakinak aldatu gabe konserbatu dira egundaino. Haitzuloaren sarreran lehendakariak onartu du aurkikuntza hau ezohiko aukera bat dela gure arbasoak, alegia azken glaziazioaren inguruko historiako klima aldaketa nabarmeneko unetako bateko gizakiak nola bizi eta hiltzen ziren aztertzeko. Nafarroko gobernuaren erregistro ondasun higiezin eta arkeologia sekzioko Jesus García Gazolaz, arkeologoaren eta Kantabriako Unibertsitateko Pablo Arias Cabal, prehistoriako katedratikoaren azalpenak entzun ondoren,
lehendakariak eskertu nahi izan du aurkikuntza hain garrantzitsu hau jakitera emateko lankidetzan jardun diren espeleologo, arkeologo, antropologo eta gainerako adituen baterako lana. Hasierako analisi irrati karbonometriko bati esker eskeletoak Kristo aintzineko 9.700 urtean kokatu ahal izan da. Pleistozenoa duela 2 milioi urtetik Kristo aintzineko 10.000 urte inguru arte bitartekoa. Eta Holozenoa Kristo aurretiko 10.000 urte inguruan hasi zenetik egundaino arteko transizio une batean, beraz Pirinio Nafarreko azken ehiztarien eta biltzaileen elkartek ditugu izpide, zirkunstantzionek aurkikuntza oiz kanpokoa bihurtzen du. Ez bakarrik Nafarroan baita peninsula mailan ere, zeren garai honetako erregistro antropologiko oso eskasa da mendebaldeko Europa osoan. Gainera oraindik gutxi aztertutako arkeologia fenomeno baten kasu goiztiarrarena da, giza gorpuzkien presentzia sistema krastikoan barruan, alditan urrutiko lekuetan, sarbide zaila izaten dutenetan. Iberiar peninsulan kasurik zaharrenak mesolitokoare dagozkio. Loizuko gizona Aitzularen sarreratik ia 200 metrora aurkitu dute gutxi gorabehera 45 minutuko distantziara. Errotalde bateko Aitzuloaren sistema nahaspilatuaren barruan ibaiko meandro fosil batean, ibilbide mehar eta estu baten bukaeran. Aurkikuntza pasaden 2017ko azaroaren 20an gertatu zen. Sakon espeleologo taldearen eskutik talde hau errotalde bateko Aitzuloan espeleologia ekintza garatzen ari zen bitartean. Aitzuloa, zeinetan jaiotzen den Loizuko iturburua aspalditik ezagutzen zen eremuan dago, baina ez zen sakonki esploratua izan une hoietara arte. Sakon talde Aitzuloan garatzekotan zebilen lanek esplorazioa jarduera sendoa eskatzen zuten, izan ere, topografia jarduerez gain, funtzesko zen sistema hidrikoa, zuloaren geomorfologia ezagutzea ala nola analisi bioespelogikoak egitea. Espeleologoek aurkikuntzaren berri eman zioten kultura zuzendaritza orokorrari Bianako Printzia Institutuari. Pare bat ikuskapen bizitaren ondoren, ondare historikoaren zerbitzuko teknikariek eta antropologia fisikoaren adituek aurkikuntzaren garrantzia eta adierazgarritasuna ziurtatu zuten. Azterlanen eta hondakinen erauzketa lanen garapena oso konplexua gertatu da, hain zuzen, gorputegiaren tokiraino bitarteko igarobidearen neurri handi bat aurretiaz ibaiaren ibilgoa zeharkatuz sartzea ezinbesteko izanik, etzanak errestatuz egin behar da, soilik persona bakarraren pasabidea ahalbidetzen duten galerietan barrena, beraz, erregistro ekipoen leku aldatzea bereziki konplexua gertatu da. Zeregin honetan funtzeskoa izan da Sakon elkartearen lana, zeren une orotan ikertzaileen zirkulazioa erraistu du eta bermatu du. Hondakinen altxaketa ere zailtasunez beteta garatu da, zenbait hezur zoruan partzialki ikastuta eta soldatuta aurkitzeagatik. Garatu diren lehenbiziko lanak aurkikuntzaren zaintzarekin eta babesarekin lotuta daude zuloaren itxiera bermatzeko. Nafarroko gobernuak Kultura eta Kirol Departamentuaren bitartez Kantabriako Unibertsitateko Ikerketa Prehistorikoen Nazioarteko Institutuarekin batera adituen disiplina anitzeko talde bat osatu du. Guztira 26 persona dira Europar Batasuneko ikerketa zentro ezberdinetako espeleologo, arkeologo, antropologo, geologo, erregistrografikoaren zaharberritzaile eta adituen artean, zein urte honetan zehar bere ikerketaz eta azterketaz arduratuko diren. Orain hasten diren lanek Sakon taldeak abian jarritako lekuko hartzen dute eta kanpoko lanen amaiera suposatzen dute. Datorren asteazkenean arratsaldeko 7:00 Nafarroko Antzerki Eskolan 35 huts Esti Kurielek eskainitako bakarrizketa. Emanaldiaren sinopsia. Asunek bihar 35 urte beteko ditu eta familiaren maldizio baten ondorioz, bidegurutze erraldoi baten aurrean aurkituko da. Personaiak bizitzaz sinistu dituenak zalantzan jarriko ditu, heriotzaz, amatasunaz eta familiaz hausnartuko du. Nahi bezala bizitzeko ausardia izatera iritsiko alda Asun, rantxerak, tekila
eta madarikazioen arteunak askatzen saiatuko da humorez eta poesiaz osaturiko bakarrizketa honetan. Bakarrizketaren testua egilea da Aitziber Garmendia Miren Goenola eta Esti Curiel, zuzendaria Miren Goenola, aktorea Esti Curiel, musika Arkaiz Bastarrika, eszenografia Susana Segurola eta Toño Nart, ahotsak Tesa Andonegi eta Arkaiz Bastarrika, promoziorako argazkiak Arnaiz Rubio, kartela Irrimarra.